Zuek esan, nahiz hasi behar dugun edo, bai? Egunon, guztioi eta eskerrik asko, halako eguraldi petrolari aurre egin eta hone etortzegatik gurekin momentu hauek elkarrekin goxatzeko eta elkarrengandik ikasteko. Ik eta biok, nola, zuka, xuka, noka, toka, 11 ari mutur dituen gaia, ona, Durangoko plaza honetara ekarri nahi izan du oraintxe ordezkatzen ari nahi zen Deustuko Unibertsitateko Euskal Gaien Institutuak aurten 50 sorreraren 50. urteurrena betetzen duela eta. Eta horretarako norrekarriko eta esango nuke gai honetan 4 aditu eta bere gorputzian ezorma mitzen duten 4 ikasale eta ikalari eta atxea jarreta guztiak mainguru eta bildu ditugu eta hastia sobran ez dugun ezke zuzenian joko dut aurkeztera eta geho behi hitz emango dit eta zuen artean ditzen gut goxo. Alfabetoan arabera aurkeztuko ditut. Arruti, Binat, Zauztarra, psikologoa, ikasketen arabera eta lanbidean ere psikologo lanak egiten ditu, adimen urritasuna duten pertsonekin diardu, eta gazteen hartako itanuan egungo praktiken eta ulerkaren atzian dauden violentzia simboliko eta botere estrukturak ikertzeri eskaintzen ari zaio, eta horri eskaini zion Bartzolanean egin zuen master ameriko lana. Bigarren, jaunarena, Ana, Larrasoarra, baina Baiona tartua edo, eta Euskal ikesketak bai iparraldien eta bai hegoaldien burutzen ari dena, ez digit bukatu? Bai, bukatu aduzu, bai. Eta egon ekarri dugu batez ere, Hortzaizeko nokaren igatziari buruz mala egin zuelako, eta Binat Muguruza eta Idantzu Epelde izan zituen zuzendari, eta ni epaimaian nionitzen, eta zinez esatizuet lan bikaina zela. Hirugarren, Onitza Egorburu Larrea, Antzu Olarra, ikasketa feministak eta generokoak masterra egin zuen, 2018an, eta masterra marko lanean uztartu zituen itanoaren erabilera eta genero rolak. Antzuolako herritarren diskurtso eta praktikak aztertu zituen horretarako. Eta oraintxe doktoretza egiten diardu, EHUn, Euskal Herriko mugimendu feministako hizkuntza ideologiak aztertzen eta ekilin proiektuko kidea ere bada, eta bertatik ezagutzen du proiektu dela eta benetan ikertzaile galanta dugula, Onitza eskerrik asko, zuri ere etortzeko eta azkena, baina ez utxalena, Garbine, berezi hartua, esango nuke inor ikak beregan bizi badu, Garbine bizula biztan dela, ika bea da, bere barranean sartua, eta ikerlerro nagusia itanoa du, HUko irakasle eta ikartzailea da, itanoaz.eus webgunea sortuta kudeatzen duena, referentzia importantia, eta guzilekin ikerlaria, ikertzailea, eta topadonetako lemazaina, nahiz lemazain utza ez izan, zaldi berian eskifaiako kide gogotsu ere badugu, hortaz eskerrik asko, dena etortzearen da zuena daitza. Igual pato nintza etorko baitu. Bale? Egunon, etorri zeaten hoi, eta eskerrik asko. Aitzea holara ez. Eta zui gai. Gehiago luzau gabe, hobe igual ja mamian sartze baldin bagara ez da. Eta pixkat erlik aurkezpenak egin ditu, baino, esan duen bezala, zuetako bakoitzak zeuen ikerketa bat egitea egokitu zaizuenean, itanoaren bueltan egitea erabaki dezute ez da. Orduan pixkat hortik abiatu nahi nuke. Zergatik aukeratu dezute gai hori, zerk bultzatu zaituzte hori aukeratzera, ez? Orduan, holaxe, nahi duzuten neurri eta doinuan, nahi duzuten hasi eta jarrai. Zuet pentsa orkestu, hasiko du. Hasiko niz. Bitik berri jauzin.
Nola zautatu dutan itan horren ikertzea eta bereziki noka. Egan ezak astapenan interes pertsonala nuela, nik noka entzunanin amatxin etxen, tipitik entzun dut amatxin etxen, amatxi bera izparekin aritzen, ena ita ere ahibari, benan eni ez. Beti banuen horako fascinazio bat edo amatxiren txukaldean entzuten noka, eta beti ukandut horako nostalgia hori nik ez jaso izan arena. Hori eta ondoan ere etxeparen nintzen lizeoan, eta oartu nintzen, ondituz edo nire bezerako gara joktan, oartu nintzen inguruan nituen mutikoak, hola kolpez edo emeki pasten zirela zukatik tokarat. Eta nuka ez, eta behaz banuen horako zerbait gertatzen da. Hori eta bestaletik ere eskual ikasketetan izanki ere beti ukandot ere horako fascinazio bat ere alokutiboaren dako morfologikoki duen aberastasuna ere maitatu dut. Beraz, bi interesak, bai pertsonala eta bai akademikoa uztartzeko okasionia izan da lan horrelitea. Bueno, nire kasuan, ni zarauztarra nahiz, orduan ika beti izan dut oso presente nire egunerokoan. Eta Bartzelona mugitu nintzanean, masterra mailako lana ikerketa proiektua diteko proposatu ziren. Eta hasian zalantza asko ukin dituen, Bartzelonan gazteleraz ikan inguruko lan bat ditea, nahiko erronka potoloa zen. Baina bai ikusten nun kezka bat nire partetikan gehiago esploratu gabia, hori ez, errealidadea hola dalako ez, zarautzen gaztean artean toka bakarrik itzeitea eta itzeiteko moduare bai ez errealidade bakarrik zenek hitz egiten, baizik eta nola hitz egiten nahiko problematikoa iruditzez hitz egiten, eta behin perspektiba zabalduta pixka kanpo irten da eta aukera hona irutuz hitz egiten hori esploratzeko, eta hori pixkat hortigan jo nion ikerketa, eta zalantza eukin dituen bai, nire gizontasunetik gai hauen inguruan hitz egitea igual baita ere hor bazkatoen dilema moral batzuk, baina animatu nintzen da. Bale, eta nik 2018an elikaipatu duen moduan, 2018an egin nuen ikasketa feministak eta generokoak masterra, eta hor masterra mailako lana egin behar izaten dugu, eta hor bi gai neuzkan nik buruan, oso gai ezberdinak. Batetik interesatzen zitzaizkidan Espainiar estatuko prentsa arrosako telebistetan transfigurak nola errepresentatzen ziren, ze esaten nuen, pentsatzen nuen transexualitatea mundu horretan soilik biztaratu izan dela urte luzez, eta horrek interesa sortze zidan, eta bestetik itanoaren gaia zegoen. Eta, prentsa arrosa gustoko dut, baina euskaltzale ere bana izenez, eta hor masterrean asko konturatu nintzen nik etxetik jaso dut itanoa, baina momentu horretan nenbilen mudantza egiten itanoa erabiltzeko. Ezagutza osoa neukan, baina erabilerarik ez, eta orduan beste lagun batzuekin hor hasi nintzen mudantza horretan. Eta hor oso argi ikusi nuen, eta teorikoki ere hor kokatu nintzen emakume nintzelako ez nuela itanoz hitz egiten. Orduan, pentsatu nuen gaia politizatzea eta hor bazegoela ikerketarako gai bat eta lerro bat, eta horregatik, prentsa arrosa alde batera utzi eta itanoari heldu nion. Hiru lanak ezagutze ditut eta hirurak bikainak nire ustez, eta interesa baldin maukazute itanoaz.eus webgunean daude. Anarena ez, baina gaur negoziatuko dugu egoteko. Baina bestela behintzat hor dauzkazute, nahi baldin badezute. Pixkat, aurkezpen hauek eginda, jo nahi nuke, zuei mahai gainean jarri nahi nizkizueke itanoaren bueltan entzuten ditugun, pare da topiko, ez? Behin da berriz errepikatzen direnak dira, eta zeuen lanetan ere atera dira puntu hauek, eta nik uste horren inguruko gogoeta eginda daukazutela, eta nik uste interesgarria dela beraien hauei buruz zer dioten. Eta pitopikoak dira hauek. Bata, norbaiti ika egiteko oinarrizko baldintza, konfiantza da. Beti esaten dena da hori, baina benetan ala da, denon kasuan da ala, o zer? Bakigu. Eta bestea da,
Tokia askotan, ika egiten da, baino esan dako, ez da, gizonezkoen artean egiten da, eta galdetzen diezunean emakumezko izatik ez diezu egiten, ez emakumezkoi errespetuagatik, zuka. Orduan, bi topiko horiek, atera direlako, zuen lanetan ere, orduan, nola ikusten dezute, kontu hau? Nire ustez garbi dago, ez dela gaur egun konfiantza kontu bat. Lehen bere garaian ez dakit, nik realidade hori ez dut ondo ezagutzen ez dara, orduan nien ez gaurko kontekstuan ari reitzeten, da batez ere nik ikartu dutena gazte, Urola Kostako gazten kontestu izan da, pixkat realidade hori dakat presenten, eta nik garbiakat ez dela konfiantza kontua, baizik eta genero kontua, ez? Eta bestia nola irakurtze dezun, eta besteakiko tratua definitze hori bai hizkuntzak orduan, tratamendu bat edo beste erabiliko ezu, ez konfiantza iti, baizik eta gehiago bestia genero aldetik nola irakurtzen dezun, eta pixka zentzu hortan. Bai, niri behintzat bi ideia ero atera zitzaizkian lanean, eta arrezkero ere pentsatzen jarritakoan, eta garbi uzot zurekin hitz egin da daukadala, zuk beti aipatzen zenuen, osuri entzun nizun, nik badakit Azpeitiko autobus geltoki batera joan, eta gizon batek beste gizon bati ordua galdetzen baldin badio, toka galdetuko diola. Eta hor ez dago konfiantzarik, ez dira ezagutzen, ez? Eta hor, da Beñatek aipatuena, elkar berdin errekonozitzearen kontua dago, eta nik uste horrek ez dauka konfiantzarekin zerikusirik, baizik eta berdin errekonozitzearekin, konplizitatearekin, eta nik uste dut hor gero sortzen den anaitasun horrekin, eta gizon gixara ikustearekin eta errekonozitzearekin, eta nik uste dut anaidiaren sorrerak eta anaitasunarenak badaukala tokaren kontuan pixu bat, ez? Eta konplizitate horretan. Eta horri beste kaldera ekarrita, ez? Emakumei zuka hitz egitea eta abar, uste dut konplizitatetik eraikitako harremana baldin badira, berdin gixara errekonozitzetik gizonek gizonei toka ematea, emakumei zuka ematerakoan uste dut, inkluso errespetu falta handi badela, ez? Ezberdin gixara errekonozitzen zabiltza bestea, ez? Urteetan zehar, estatus handiagoko pertsonei eman izan zaie zuka, baina kasu honetan uste dut botere harremanen espezifiko dagoela hor, eta horregatik egiten zaiela zuka emakumei ez dilelako berdin gixara hautematen. Bai, eta gero hor galdera bezala neukan, ea gauza dago, ez? Anaidiaren ideiatik haratago, non gelditzen den gizonak nokarekin daukaten harremana. Zergatik ez dute gizonek nokaz hitz egiten, toka hitz egiten duten gizonek. Nik uste dut hor galdera interesgarri batero badagoela, eta nire ustez interes falta handia ere badagoela, ez dielako balio maskulinitaterako tresna gisa edo. Lehenengo erantzuna gehienetan izaten da, ez dakit. Ja, ikasi ez, ez da ipa. Oain da zaila katik enerako zea hori, baina bai, ez horratzean gauza sakonagoak sartzen dira, ez da, segurunez. Zaitasuna ez dute baitez bada linguistikoa. Hori da, ez? Hori baino gehiago sakonago. Ze galgala daude hor. Oztupua, bai. Eta interesanta da zen, eta iparraldeko egoera soziolinguistikoa bestelekoa da ahunt, ez dut neurri ikasiko hori. Eta egan ezake konfiantza dela oraindik oinarrizko baldintza. Nik lagin bat dut ikertu hortzaize da basura fajoko egitipi bat. Baina funtsian edo zoin erri agenezakean konduan, berba sibirotarrak salbu, horiek beste realitate bat baitute, baina hor noka bat ere ez da mintzo, eta noka mintzo diren azken lekukoak 3 urtekoak dira. Eta toka mintzo direnak ere, egan ezake hortik dela. Mutikoak aipatu ditut gazteak hor zukatik tokorat pasten baitira, eran egiazki ez dute jaso, dira zonbait aditzola, piskat gehigarri bezala, sartzen balituzte bezala. Eta orduan nokaren erabilera zirkulua izigarri gertsia da, eta ez da konfiantza bakarrik, da konfiantza plus. Eta nik ikusi ditut aldagai batzu, are sohotxago ere noka edo toka mintzatzeko momentuan. Nik adibidez ikusi nuen hortza izan,
bat ere ez direla noka edo tokaari, saharrak, ortsaizez kanpokoekin. Eta noka, are sorotxago da, saharrak ez dira bat ereari erri bereko beste auzokoekin. Emazte bat ortsaiztarra ezkondu dena auzorat, zuka mintzazuko zako, eta gauza bera toka. Beraz, hortan, aski ezberdina ikusi dut nik bedean laginean, da, konfiantza plus, eta biztan da, nukaren dako are irizpidi zuhotzakoa. Interesanta da. Nik honen daukionez ere hau ikertzen hasi nintzen momentuan konturatu nintzen ikan errealidade bat aitortzea eta errealidade baten inguruan hitzitea ezinezkoa dela faktore asko eraite duelako, ez? Lurraldekotasuna bat izango litzake, ez? Euskal Herriko guztien ez delako hitzetan lehenengo, eta hitzetan lekutan ikuste ere bai itanoak hartzen duen esanaia ezberdina delako, gero egongo ditzake adina edo, ez? Bakoitza ze kontestutan jai izan den, horre bai, nire aitona monak nola hitzeituen itanoz edo nik nola hitzeituen oso ezberdina da, eta gero beste faktore batzu da ere bai, baina hori. Errealidade bat eta hitzeitea zinezkoa da, eta nik uste ere bai, hitzeite honien itanua eta kokatu behar duela ere bai, ze errealidade eta zeigan, ze masa eta zeigan hitzeiten ez. Gero, badira hori hartzunak ere, aipatzen baitzen duten, mutikoak aixea eritko direla toka, beren gizontasuna elgar ezagutzen baitute eta hola, nahiz egan ezakal ere eskala aixea palagoan eta hola, manera biziki empirikoan eta ez dut ikertu deuze, baina iduritzen zeta alere baluketela manera gehiago hola deplauki toka aritzeko, ez dakit beste errikoi batean elgar ezagutu gabe. Bada alere hortarik, nahiz eta aditz guziak ez sartu toka, baina zonbait hasteko hori bada. Hortan bada batasun bat askerria. Hemen aipatu ditugun ideia hauek denok ezagutzen ditugun beste lan batzutan ere aipatu dira, ez da, denok dakigu Celia Amorosen zanaidiaren kontu hori, eta guk, beinatek eta beste beinat bat hau ez, nire ikerketa laguna den beinat Muguruza eta biok ere, jartzen genituen askotan adibide hau ez, nola Celia Amorosek esandako hori, eta gero trikoa esnatu dan, liburu hortan, zeak Eskizabelek eta Agirrek, pixkat gai honi heltze zioten baita ere ez da, eta gero atzetik jartzen genuen Legorburu 2018, esan ez da, pixkat honi buelta ematen bezala, ez? Hori jaso dugu, eta konfiantza, eta konfiantza baino gehiago ez ote da nahi dia eta kontu hau, eta gero atzetik Legorburu zetorren esan ez, hori ez, igual hor beste gauza batzu nahasten direla, eta horre behorrek emakumezko hieren nolabait begiak ireki edo ezakit ez, baina hor olako zea bat, betatxo bat edo ez ote den irekitzen, hausnarketa bat egiteko, eta ostras, iguala honek baitare erakusten digu hau izan daitekela erreminta bat edo baliabide bat guretzat ere ez daukagun zerbait eraikitzeko ez pixkat, ezaginateuk hortik esan dakoa. Ezkete moraz oso ondogoaz. Bai, horratik ez daukagu hainbeste presta hurrengora pasatzeko, eta horratik pixkat nahi izan ezkeo beste ideiaren bat erantzi ba. Bai, nik uste dut, azken finean, nik uste dut gaur egun eta kasuan kasu, eta nik antzuolako errealitatea, ero igual debagoienekoa ezagutu nezake, eta itanoak bai balio dela. Itanoak edo tokak, bizirik dagoen, biziago behintzat gazteen artean dagoen tokak, balio duela maskulinitaterako tresna moduan. Gizon egiteko tokaz jarduten dute batzuk behintzat. Eta hori bada aldagai bat. Orduan nik bai planteatzen nuen, hori aldagai bat da horretarako. Baina gu hemen, ero beste gorputz batzuk hemen sartzen baldin badira, hemen panorama hau nola aldatzen da, ez? Zer da karkigu honek, eta gero ez hori bakarrik, uste dut anaidirako balio duen horrek, batetik beste pertsona batzuk horrut sartuta anaidiaren kontzeptua ere aldatu egiten dela. Zuek biok errekonozitzen baduzu elkar eta anaitasun horretatik eraiki harremana, gu sartzen baldin bagala anaitasun horretan, agian ja ez da aina anaitasuna. Ja hor, sare hori pixka bat desestabilizatzeko balio lezake. Eta bestetik, bai uste dut,
hizkuntzarekin ematen den mudantza oro eta ematen diren aldaketa oro agentzia erakustaldi badera, badela esatea, nik kapaz naiz honetarako, hau ikasiko dut, beste era batera agertze zara publikoan, eta hori nik uste dut bere horretan, alduntzearekin oso bat datorren kontua dela. Eta nik zentzu hortatik... Bai, bueno, pixkat aritu, beste baukazute zerbait erantzeko? Aritu gara, pixkat, ze aje eredatu ditugun, ez da, ze topiko, eta, bueno, ez da, gu oinoiek berriro birpentsatzen edo ari gara, eta beste buelta bat eman nahian, ez? Eta hori ez gain, gaur egun ja, beste auzi batzuk jartzen nahi zaizkigu mahai gainean, ez da? Pixkat arago doazenak, errealitateare aldatzen nahi dalako, ez? Eta urrutira joan gabe, nire hilobak ogindala bi egun galdera bat egin zidan, eta hau zen, eta lotura dauka gure urrengo puntuarekin, da galdetze zidan, izeba, anerperitzi nola inbertzaio? Eta hori da galdera, ez? Ze, bueno, hemen galdera apuntatuta neukan, ez? Azken urteetan, auzitan jarri izan da, pixkat, itanoaren muga dela, generoaren banaketa bitarra egiten du, baina, klaro, horrek gaur egungo errealitatearekin ez du bat egiten, ez? Orduan, zer egiten dugu horrekin? Ze hartuko dugu itanoa, baztertuko dugu ez digu ezertarako balio, edo naiz eta bere generoan banaketa bitar hori egin, ala eta guztiz ere igual erabilera batzuk aldatuta balio diezaguka, batetik hori, eta bestetik, azken aldian, eta batzuk aspaldidanik, aigea entzuten edo proposamenak, ez? Nola bihurtu itanoa inklusiboago. Eta hor daude, adibide bezala, ez? Jendea pixka ze proposatu dituen ikusteko, batetik denok ezautzen den Antxon Olariagaren zakilixut, ez? Aizank, eta hortik etorri diren guazemank, eta gaitunk, eta hau edanak. Bueno, ez dakit, alternatiba bat da, bada praktikoa, erabilerarako, hori aukeratako bat, 3 botako ditut, hola entzun ditugunak. Beste bat da, Euskal Herriko Gehiles Askapen Mugimenduaren Nafarroako taldeak proposatu zuena, eta hain zuzen ere zen, ez toka eta ez noka, baizik eta xoka. Eta hauek proposatzen dutena da, K edo N jarri beharrean isa jartzea, eta tarteko marka hori ere A edo Na izan beharrean, xa izatea. Bueno, hori da beste aukera bat, mahai gainean jarri dena. Eta beste 3. aukera bat, entzuten genuen, ez dakit bera zein da, baina, bueno, Jokin Pa bezala zeiten du izenez auto bat aiatzen da edo, isan behintzat, eta mastodonen badago ala dala ustet. Eta honek beste proposamen bat egiten du, baita ere, honek esatezun berak faltan botatzen dula eremu informalerako baliabide bat, ezta? Zukatik desberdina den zerbait. Baina, klaro, itanoa bere mugo hori dauzkala eta ez zela eroso sentitzen eta bar. Eta honen proposamena da, dakizuten bezala itanoaren marka aditzen doa, eta batetik dago hasierako H-a, bokalez haste baldima da, bestetik dago bukaeran K edo N jartzea, eta bestetik daude tarteko horiek, ez da, A edo Na, ez, diat, dinat, horiek. Honen proposamena da, behak esaten du, bukaerako marka daramanean, behai K gustatzen zaiola. Orduan behar proposatzen du, bukaerako marketan K jarrikoet, eta ero tarteko horietan Na gustatzen zaiola. Eta orduan behar proposatzen duena nahaztea. Eta esate bateako olako esaldiak aterako lirateke. Aizak, egin dinat eskatutakoa. Hola nahazten egun. Behak hau aukeratzen, beste batek gustatzen bat bukaerako N, ala, venga, bukaeran N eta tartean, hola ez. 3 proposamen hauek nik aurkitu ditut azken zeatan ez. Orduan galdera pixkat hortik doa. Ze iritzi daukazute honen guztiaren gainean? Itanoa inklusiboa gotzeko zerbait egin behar da, ez da, dagoen bezala balio digu, nola erabilita, hau dana, saltza hau. Zer diozu da? Arrapazank. Gai komplikatu azteko, ez? Danak adozengo gala. Nik inun ikerketa hortan mailinguru batzu burutu nituen, da mailinguru hortan premisa bat izan zen, bertan parte hartuko zuen pertsonan artean genero aniztasuna egotea eta generoan ertz alik eta gehien biltzea, ez? Eta bertan bildu ginen, bitartasuna barruan kokatzezten pertsonak, genero disidentia diana, danetik, ez? Eta
gaur egunen ez oain dikai, erantzun gano asko bat emateko, alde batetik bazteulako pertsonak oso garbi zekaela genero, itanuan barruan eta euskerak bere hortan zukan genero gramatikal hori ez daka momentutik, itanua, generoa oso markatuta hori problematikoa dela eta sortu behar dela edo behaien mundu topiko bat izango zela premisa bat itanuak genero markik ez izatea, baina aldi barien bazeuden pertsona batzuk behintzat garrantzitsua zela genero marka hori, adibidez, gizon trans batek esatezun, beak genero trantsizioin aurretik, inork ez zola ikas iten, gero gizon bezala azaldu zanean, bea Eurolakostako orduan, beha gaitortu zanen gizon bezala zala ikasitez azizioala, eta beretzak hori garrantzitsua zela, bere genero hori rekonozitzen nahi zialako zentzu batean, Gero ere bai, bazen beste neska bat, ez bitar bezala kontxiatzen zana, eta beak esatezun, nahiz da ni segun ze, ez dakaten genero marka zehatz bat, gustatzen zain, nahi tokaitea, bai, zentzu hortan linguistikoki ero bai sentitzen representatuta tokakin, Orduan, nik uste badola, ez da bai dago, ni bintzat ikusietena hasiera batean ere erantzuna oso garbi izango zen, generoa problematikoa da, ez da inklusioa danantzako, eta genero marki gabe, danantzako tratamendu bat sortu lehik, Baina gero realidadean, nik bai aurkitu naiz pertsona batzukin, genero marka horrek bai emateola, rekonozimentu bat, edo, bai. Lagungarri izai, justu ezaugarri hori. Nik gai horretan emiz batea ditua, nik ezketan ere ez dut bat ere olakorik ikusi, entzun, ez da ere, baina aipatu berrikoa da, eta hortako olako entxegoak ere beharrezkoak dira. Nik sinesten baitut itanoak baduela funtzio sozial bat, eta behar duguna nik ikusten dut ere, behar dugula informalki mintzatzeko beste zerbait. Nik inguruan ikusten dute informalki behar dugularik mintzatu, jantzeserat. Alde horretatik deia, eta simbolikoki ere biziki maite dut itanoak duen botere hori parean duzuna biltzeko sistematikoki, alokutiboaren magia den edo zerbait, biziki poita da. Mintzatzen maniz ere auzoaren zakurraz, sistematikoki sartuko zitut ene eleetan, eta hori biziki poita da forma inklusibo bat. Beraz, hortako, nik forma inklusibako ditzen dira hizkuntzetan. Hori da, sinesten dut funtzio horretan, eta beraz, ez bada egokia eta mintzen baditu pertsona batzu, edo arazoak sortzen baditu, behar dira pentsatu olako atera bideak, eta hiru adibide horiek ere poitak dira. Eta egia pankartetan eta hola poita dela, badu olako botere bat, eta aski esanguratsua da. Ikusi nuen pankarta bat hola oi hartzunen, ez dakit oi hartzuarik baden, baina bestetan dola zahizuten. Antzira, ara, eustot bestak zirela dola eta bazen olako afitxa erraldoi bat, eta dunk edo olako zahit bazen, ara, eta poita beharrezkoa da. Eta gero, hori da, gero praktikoan ere ze neurri hartu, behar dugu gure zerbitzuko ezagri hizkuntza ere, eta beste hizkuntzetan ikusten dugu, pertsona izten ordainak ere aldatzen dira, sistematikoki atera bide bat zeitela aldak, sinpleki galdeitea solaskideari, nola alko mintzan nadin. Gazteko gogo eta hori beharrezkoa dela duritzen zeta, ez jakintasunetik. Bai, nik uste itanoaren komplikazio handienetako bat, niri bentzak kontraesan handiena sortzen dena hor dagoela, ez? Eta gero bai, lehenengo ertez bai, itanoa bitarra da, baina Euskal Herria ere bai. Osa, ze ematen du bezala, daukagun gauza bitar bakarra itanoa dela. Eta, gure mundua bitarra da, ez? Itanotik aratago. Bitartasuna finkatu lezake eta gehiagora eraman itanoak, igual bai. Eta hor arazoa daukago, ero zera bat, baina Euskal Herria bitarra bestela ere. Eta gero uste nik bai,
ekimen horiek, eta nik ere hortik, ekimen horiek igual ahoskorako baino, ahozko erabilerarako niri ere kartelak eta etortze zitzaizkian, eta uste dut modu informalo batean erabilgarria direla, eta gero, adibidez nik Egam Nafarroak sortutako xoka horren arira, uste dut interesgarria direla, ze xoka hori planteatu dute, baina horrekin batera, jada aurten bigarren aldiz egin dute euskara eta genero disidentziaren inguruko jardunaldi ziklo bat bezala, eta balio du gaia plazaratzeko, eta esateko, zer gertatzen da euskara eta genero disidentziarekin, eta uste dut hori, horrek bide ematen badu horri buruz hitz egiteko, guai, ondo dagoela. Eta gero, nik hizkuntzaz ez dakit ezer, orduan baina nik ez dakit, hizkuntzari ez dakit nola begiratu, nola egituratu beharko genukeen hizkuntza neutroago bilakatzeko, eta ez dakit zer, nik orduan, lehengora itzuliz, nik hiztunei begiratzen diet, hiztunei begiratzen dakidalako, baina uste dut, eta Aner Peritz ekarrita, Aner Peritz eta Aizea Arana elkarri Itano zizketan bitarra da? Ero hiztunez bitarrek Itanoa aldatuko lukete. Segun zein dan sujetua, eta sujetu hori ez sujetua edo hiztuna, eta hiztun hori ez bitarra baldin bada edo kuirra baldin bada, horrek ez luke Itanoaren beraren bitartasuna beste leku batera ekarriko? Ez dakit, galdera da. Baina niri galdera hori etortzen zait, berdin da bestela nork hitz egin. Ez? Eta igual bai, igual berdin da nork hitz egin, eta hizkuntzak berak markatzen duen horrek dauka indarra edo garrantzia, baina nik uste dut hiztuna norden ere badela gaia, edo badela garrantzitsua dela hiztuna norden, gero hizkuntza horrek errepresentatzen duena ikusteko edo, eta nik uste dut hiztun kuirrak ero hasiko balira, eta hasi dira Euskal Herrian, Itanoz hizketan, Itanoa bera aldatu egingo litzatekela, eta agian ez lukeela bitartasun hori errepresentatzuko, eta are gutxiago gaur egungo maskulinitaterako tresna ez litzateke izango, igual. O aldatu egingo litzateke behintzat bere errepresentazioa eta bitartasun hori. Ez dakit hori den nire naia, baina, nik hortik ikusten dut uste dut, eta lehen aipatu dana, beste gorputz batzuk Itanoaren joku zelaira sartzen direnean, jokua aldatu egiten da. Eta orduan, joku horren errepresentazioak eta abarrak aldatu egingo lirateke, eta naiz eta forma gramatikalak ez aldatu, nik uste dut hizkuntzaren beraren simbologia aldatu egingo litzatekela, ez? Ez dakit, hori igual, baina, bai. Baina oso hausnarketa interesgarria iruditzen zait hori. Eta, neurri batean ere bidetxo hori egiten ari gara igual. Gertatzen ari da hori zenbait zeatan, ez? Zenbait testuingurutan eta... Bai, ikusteko dago. Ze? Denboraz primeran gabiltza. Orduan, nahi zanezke igual iriki publikora berze galderatxoren batero badagon, hausnarketaren bat konpartitu, zuei zerbait galdetu, eta bukatzeko badauzkagu pare bat bukatzeko borobiltzeko pare bat galdera edo. Ondo iruditzen? Ez dakit, bota, Xabi. Izango naiz, edo izango naiz, edo den izango naiz. Claro, iruditu zait oso bidez ikasgarri zabaltzen zuela, behar da digitalitatetik hasita, norberak esateko hitz egidazu xokaz, edo nokaz, edo zer egin zuela. Ze uste oso eta ikasgarri duzula profesionari begira, eta internet, Itanoak, gure genero representazioak, bomba bat iruditu zait zematu duzuena, zelan ikusten duzu. Nik hor, zaiteko, gero, zuek erantzun, askoz, hobeto erantzungo ez dute. Baina, hor hasteko beste elementu bat sartu duzu, eta da, ez presentzialtasuna.
Eta hori hori, ozein hizkuntza berri ikasten degunean, edo ez, geuk erabat barneratu gabe daukagunean edo asko zerrazagoa da, ez da, idatziz maite zaitut esatea, ahoz esatea baino, edo ez, hizkuntza bat ondo menperatzez zetanean, hor idatziz hastea, ez, adibidez, bueno, hau, egunero gertatzen zaigulako, ez, orduan horrek ja beste elementu bat eranzten du zea hontan, koktel honetan, ez, orduan hor batzen dira batetik presentziala ez izatearena, eta bestetik esplizitatzearena, ez? Igual bada hizkuntza soziolinguistikaren eremuan, da hizkuntza ideologien munduan eta abar ez da, bada gauza bat, igual, hori falta dena, ez? Esplizitatzearena, askotan ez dena egiten. Guk adibidez ikusten dugu unibertsitatean Miren Artitxerekin batera beste ikerketa batzuk eta egiten ari eta ikasleak eta hizkuntza ideologiak eta abar, eta beraiei aukera emandakoan hitz egiteko behaien zergatik egitezu hau, zergatik egitezu hau iten, ze gertatzen ari da hemen, badaukatela zer esana eta gustora hartzen dutela esateko aukera ematea, ez? Eta ez daudela ohituta hori egitera, adibidez, ezagutu berria gara, orduan zein izango dira gure hizkuntza ohiturak, hasiko gara euskeraz, erdaraz, ez? Eta hor, unibertsitatea bada testu inguru bat, hori ez, toki askotako jendea juntatzen da, lagun berria dira, batzuk jaten dira, pentsatu zanik nire herrian ez eta egiten, baino unibertsitatean euskaldunak ezautuko ditut eta gehiago egin nahi dut, bueno, realidade desberdinak, eta hor, esplizitatzeko aukera emateak lagundu egiten du. Orduan, bi puntu nire ustez oso interesgarriak. Ez dakit zuen nola ikuste zute hau, ez? Osa, batetik dago, digital asunto hau, horrek ere aukerak ematen ditu, eman ditzak, bueno, ez dakit. Eta ero, esplizitatzen galdetu, nola nahezu? Ez? Hori hori esanoa. Nik hori erantzun nion hilo bai, anerperitzi nola inbertzio eta, igual behai galdetu berko jozu, eta bertz ezatizun. Bueno, ez dakit. Ni egia esan nahiko eskorra naiz. Honen inguruan. Ja, automatikoki irudikatzetelako nire herriko plaza hor mugitzen fauna. Eta, klaro, kontekstu hortan aspiratzea oain gaur egun oso generoz markatuta hon eta oso bueno, realidad, ez? Toka gizontasunetik eta gizontasuna elikatzeko egitean momentutikan aspiratzea tratamendu hori ez bitar izatea eta pixka praktika horiek abiaraztea oso eskorra nahi zentzu hortean. Egia da, txikitasunetik hasi behar dela baita ere, ez? Eta oso adoz nago nitzek esan duenekin, hemen klabia da, ne ustez bai, esan nahia eta hizkuntza ize esan nahi emate zaion, toka inoka ize esan nahi emate zaion eta zertako ibiltzean, ez? Eta esan horiek aldatzeko modu eraginkorrenetakoa nik esango nuke dela, bueno, beste forma bat, hori, eztabaida sortzeko erabili leike, xoka edo NK edo hori eztabaida mai gaineratzeko, baina gero praktikotasun batean ez detain garbi ikusten, gehi ikustet, noka eta tokan arteko esan nahi hori aldatzea praktikan bitartez, ez? Hemen, ikerketa nebai maila hau, gai hau pixka plazaratu nuen, da behiek esate zuen, ez? Garrantzitsua zela, generua golpetik ezabatu baino, hori zentzu batean igual, kontraesankorrari izan lehike ez, segun ze kolektibo edo pixkat igual, no esatea, kontra edo jarri lehike diskurso horrekiko ez, gehiago dela diluitzea generoa ez, genero hori ez horren presente izatea, toka ez izatea gizonantzako zerbait bakarrikan eta gizonan zirkuluak autoelikatzeko tratamendu bat, eta noka aldi berean pixkat sustatzea, zentzu hortan lehen esan desuna, zirkulo horiek hauste ditulako, zirkulo horiek hauste horrekin insegurutasun bat sortzeulako plazan, eta pixkat hortikan esanaiak birmoldatzea praktikatik, baina justu xoka, noka, NK, foskenik, imaginatu zaiatzeare bai kosteitezet, zentzu hortan. Bai. Eta gero igual, eta horri lotuta gaur egun, nik uste dut, badabiltzala sortzen ekimen interesgarriak herri ezberdinetan, eta asko feminismotik ari dilera sortzen. Eta nik uste dut hori berria dela, ez? Jende batek itanorako salto egin du, orain arte, ez? Imaginatu, hiztun berriak, euskarazko hiztun berriak, ez? Euskarara salto egin duten pertsonak, egin izan dute askotan.
ero modu funtzional baten, edo lanagatik edo dena delakoa, hori modu instrumentar baten, eta bestela, igual, modu identitario baten, euskalduna naiz, eta orduan euskara behar dut, eta euskara ikasiko dut, ez? Eta hemen gaude, jende multzo baten aurrean, non feminista naiz, eta orduan itanos egingo dut, ez? Eta hori berria da. Hori berria da, orduan, iztun feminista hauek, niretzat oso interesgarria dira, eta oso, gaina uste dut, gure pentsatzeko moduak ere apurtu egiten dituztela, ez? Orain dela 10 urte o 15 urte inok ez luke esango itanoaren kakuz danen arteko susperraldi bat eman zitekeela feminismotik. Osea, ez? Gaur egun bitartasunaren kontua eta gaina esango nuke hasta transfeminismotik. Osea, ez? Oso jende queerra dabilela gauza hauekin bueltaka eta hor uste dut badagoela transgresioaren ideia hori, ez? Ni sartzen izan duz, bai genero normak transgreditzeko, ze honek laguntzen dit nire generoa gehiago transgreditzen, baina hizkuntzaren norma batzuk transgreditzeko ere bai. Eta hori uste dut, bueno, ez dakit, hori segi hor. Nik uste hor bada, bide bat ez hor, bazion. Iriki dala hor bide bat, eta ez dakitera nola iritsiko da, baina hor, bada guretzat aztertzeko mundiala. Ez? Bai. Nik gogoeta ez dut ono aski garatua. Edoen urtean alger. Uste badugu emaren dut erantzun egitu batu bat, baina egia, mundu bat da, beraz. Gogoeta horiek denak biziki interesgarriak eta beharrezkoak, ustez. Ez da Xabi erantzun zure Nik botere harremanda kontu hauekin egia da, neuri bizitza tokatzen zaidalako ez igual, ni azpeitiarra eta hor, bale, ez zaitut ikusi. Bota. Lehen aipatu dozue, aipatu dozanik gauza batzuk, molde barri batzu, ideia barri batzu dago zela. Nire ustez, importanteena daukaguna berreskuratzea, lehenengoz. Herritik herri daukaguna berpiztu. Bai toka, bai noka. Toka gure kanzion baten bate, eingutxunau toka. Zelan gure dok. Gure dok izatea, bale? Ala don gure don izatea, hiri. Bakoitzak aukeratuko daia da, zer nahi dabe entzun, zer nahi dabe esan. Eta horrekin konpontuta zan genero kontua. Neska, mutil sentitzen badon, dok esan. Eta mutila neska sentitzen badon, don esan, dakiko. Errekuperatu daukaguna. Neskak ahalduntzeko bide bat, nire ustez batun itanoa, noka eikia, ahalduntzeko. Baina gizonok ahalduntzeko bide bat don, neskai don esatea. Mutilo gizonezko komprometitu behar gaitun, neskak noka hitz egitera. Ez da nesken kontua itanoa rekuperatzea bakar, noka rekuperatzea. Gure arduradun, gizonona. Gutxienez erdibana. Aurrekoa rekonozitu, persona moduan, niretzat, iaz, neska, baina iaz, ni bestekoa. Eta hito. Don. Esplizitatzea eta hitz egin da, ez du, olain. Bide bakarran nire ustez. Aurten, itanoko ikastarroan, gizonezkoan non, baina igaz, urte osoan izan nintzunan neska. Neska bakarri zeudelako klasean. Eta ni noka, eta haiek ere noka ibili zitunan nirekin. Ez tokatzen ezer. Irabazi. Euskarak irabazi dagian, behar zunau hori eta gehiago.
ika salbatzen baju hau, euskera salbatuko ju hau. Ala bedi. Bai, bueno, hola, ez dakit, beste norbaite baldin mauka zoze esateko, bestela ja pixka borobiltzen joan gaitezke. Bueno, zuen oso guztoko ariketa bat. Holako, zea bat, bati bat beinaten guztokoa. Barkau? Beste galdera. Bai, idoia, bota. Besoa, bai. Eskerrik asko Berediega elkartearen izenean, ikerlari zoragarri honek ekartzearren, zeuek, eta zelan ez. Zelan ez, gustuko ezareko eta inatzaren. Baina benetan eskertuta nago, benetan eta zenbat ikasi dute, nik ikasi, ez dauka zalantzak ikasi dut. Bueno, parkatu, Zeuei eskerrak. Disfruta Durango pasokasi. Bueno, galdera azkarren rondatxo bat bukatzen juteko. Bat, Itanoari kolore bat ezarri beharko baldin bazen iotea? Zein kolore? Nik beltza. Baltza? Oso ondo. Ez dugu justifikatzen? Ez dugu justifikatu nahi? Ez? Ados. Liraina, liraina. Laranja? Bitu. Nik figuratuet, esena zea bezala, zingira txiki ilun lokastu bat bezala, hendik garbitzeko da hona, eta hori, oso gauza txiki eta zedan, askotan betxatzeko hemen ika-ika ez dakize mundu azateko dela, baina txikitasunare presente eukitzea garrantzitsua. Bueno, kolorea hori, eta zein usain? Zuana. Zuzaina. Ikenen Prusten Madalena, beran amatxintxuk aldea, eni pertsonalki, behaz goxotasuna. Ni... Txanda pasare esan. Bai, txanda pasare bai. Zaporeren bat? Nik bai, garratza eta gozua, tipo pika-pika duen gominola ez. Holako ez da bai nuen gogoan. Nik garratza baita ere, baina ez dakit. Zeba? Ze adjetibo? Nik lehen aipatu transgresorea. Izena dut, elkartasuna. Txanda pasa? Eta oan jabai bukatzeko. Inspirauta ondo. Mundu utopiko batetan, nor gustatuko litzaizueke ika entzutea? Eta non gustatuko litzaizueke Itanoa entzutea? Pixka amestu dezagun da, ateak irekitala. Nahi ez zuten ordenean eta... Nik, erreferente euskaldun bat ekartzea nahi nuen, baina ez dut ekarri. Orduan, lehenengo pertsona kaldera irakurri nuenean, lehenengo pertsona etorri zitzaidan Samantha Hudson. Da Mallorcako artista multidisciplinar mokoa. Begiratu bezala interneten orden, eta hori, Samantha Hudson. Ika, bai. Eta nun, honi? Nun hola, dantzaleku, gaztetxe, taberna, olako estilo bateko, leku nahiko ilun baten, eta argi, baina gabeko argisik. Eta hor, jotazu, danak. Baina zuriz etorte zaizu, bueno, obeinatea igontzat. Aipatzen baitzinin transgresioa, polilitaike alaba bat entzutea noka bere aitaikin.
Gero, ez dakit. Entzundakoa ez, apesari edo, ez dakit. Apesari loka. Ez dakit. Utopia erranduko, ez dakit utopia. Ez dakit, edo gero nik iparaldetik, bai, maite nuke, ez niz exigentzian hasiko iparaldean. Nun nahi. Bueno, utopia Igual, da, ez toko guztietan, nahi dinak, nahi din lekian. Ara. Nire kasuan ez da hola pertsona zehatz bat, baizik eta mundu utopiko batean gustatuko litzaiake Itanos hitzeitea, hitzein nahi dun orok ez. Gaur egun zua eski ez dakala ohitura hortako, eta Itanos edo nork hitzeitea, eta Itanos hitzeite horrek ez ekartzea bere gain jasarpen bide bat, edo ez, esatea parekidotasunean oinarritutako Itano bat, denok hitzeiteko aukera dakona, ez? Da, gero, hitzein nahi dunak hitzein eta hitzein, hola da, Itanoa jarraituko, iztuna daudelako eta nahi duelako hitzein, ez? Bueno, ez daukat beste galdera, zailik, hola? Ni uste denbora zeia hortxe nun bait diala, así que eskerrik asko zuei, gaurkoaren aurretik ere egin ditugu bileratxoak eta prestaketa lamat egin dute, orduan, bueno, ez da izan, erabat, bapateko zaioa, baina eskerrak, prestaketatik, eliri antolatzeagatik eta gurekin akordatzeatik. Eta azkenean, ia publikoa bete deu, así que eskerrik asko, etorri zaten danoi ere. Esker.